duela urte bete edo hasi ginela, ba, ez genuen elkar ezagutzen, naiz auzo herritakoak izan. Eta hasi ginen zerbait egin behar genuela elkarrekin, eta Xabierren etxeko balkoian mendibeltzi begira, eta ia zer egin genezakeen, da konturatu ginen, Xabier oso Chopin zalea dela, nik Xenpela miresten dut, eta antzekotasun handiak zituztela konturatu ginen. Konturatu ginen, ba, Chopin ekizegin azten dela edo, Xenpelarek hots beretsua duela, biak garaikideak izan zirela, biek zutela gutxienez arreba bana, eta horrek garrantzia badu, baina bukaeran argituko dizugu zergatik jarri dugun emankizunari bi arreba baitira, eta ez bi aizpa, Xenpelarren arreba eta Chopinena. Bueno, antzekotasunen artean garaikideak izatea, arreba bana izatea, biak gazterik hil ziren, Xenpelar 34 urterekin, 39rekin, Chopin, biak ziren hizkuntza propioa zutenak, biak ziren estadurik gabeko herrietakoak, garai haietan Polonia ez baizen estadu, biak ziren katolikoak, biak bizi izan ziren egoera politiko gatazkatsuetan, biak izan ziren berritzaile, eta bueno, antzekotasun horien gandik tiraka pentsatu genuen, ba, bere Chopin eta nere Xenpelar zergatik ez batu eta emankizun batean eman aditzera. Nola elkartu nota ta ele zeharik lotu biondar ale behin topo egin genuen biok talanari eldu dale talanari eldu dale. Xabier da Chopin zale, ni Xenpelarren maitale, musika saloita kale, batzuek pozik geratu baietz, ta bakarren bat logale. Saio hau izan, dadila bion, pasioaren seinale, pasioaren seinale. Garai hartan Euskal Herrian etzen errusiarrik, baina Euskal Herrian ere orduan ere bazen gatazka politiko gordin-gordina. Atentzio eman zidan hasieratik, nola Chopinek lehengo horra hortan musikaren bidez, eta oraingo hontan Xenpelarrek hitzen bidez, antzeko sentimentu bat azaltzen duten. Ia guriak egin du, badegu zeinek egin du. Ia guriak egin du, badegu zeinek egin du. Ez oraindik humildu, elkarren gana bildu, gerra nahi duen guzia. Berari kendu bizia. Emankizunaren txinparta horrek piztu zigula, jakiteak bi arreba hoien baitasun baldintza gabe eta neurri gabe horrek bat du protagonistetan izan zuen garrantzia. Eta bueno, horren erremedioa izan ziteken nik jartzea bersoak Xenpelarren arrebari, baina enuen gehiagi ezagutzen da erabaki enuen hobezela nere arrebari jartzea bersoak. Irurogeita
2006ko abuztura joan gaitezen, apalaren epaiketa Frantzian aizan proban zen. Gero kantuan aritu behar gendun Radio Parisen, aste luze bat ondoren Neuxatelen Xamonixen. Handikan Monte Carlora okurritu eta goazen, lokartu berri nintzela hango ondartzan hain zuzen. Zarautza gure etxera zikoina alegatu zen. Aparretan ibili naiz olatuekin batera, zenbat miresle ta lagun aitortzeko badut era. Ospelegunak eltzean beti ez baita egutera, norretorriko da izar iraungiaz egotera. Oraingo jende samalda bertan izango ote da, bat ondoan izango dut ez dut zalantzarik eba. Behin ondartzan lonetzala, unduratu zen arren.